Euskara ikasteak dedikazioa eskatzen du, eta ez zaio edonori erraza egiten horretarako tartea topatzea. Lanarekin bateragarri egitea erronka handia izaten da askorentzat, adibidez, merkatari eta ostalarientzat. Hoientzako ikastaroak antolatzen ditu Donostiako udalak, hiriko merkatari eta ostalarien elkarte eta federazioekin elkarlanean. Zioeski bizitzan orain arte ez dute euskara ikasteko aukerarik izan, ordutegia dela eta orain aukera hau sortu da eta ordutegia oso ondo etortzen zaie eta aprobetxatu egiten dute. Zioeski aspaldianik zeukaten hor euskara ikasteko arra, baina eta ezintasuna eta orain aukera hori sortu zaie. Printzipioz euskara zerbitzuak bidaltzen die gutun bat, bai? Tabernetara edo dendetara bidaltzen dugu gutuna, eta nahi dunak interesa daukatenek izan ematen dute, eskabide horri bat betetzen dute, euskara zerbitzuak kudeatzen ditu horiek, eta gero gurekin jartzen dira harremanetan, eta gero gu jartzen dira harremanetan ikasleekin, eta taldeak osatzeko eta. Aurten adibidez, 162 merkatari eta ostalari ari dira Donostiako euskaltegietan euskara ikasten. Aurreko urteetan ere, iaz adibidez, 115 aritu zian. Aurreko urtean, batean 100, 2015an 150 piko ere izan dira, mantentzen ari da kopurua eta urtez urte asko gainera errepikatu egiten dute, ikusten dugu egitasmo beharrezkoa dela. Lanbideari egokitutako ikastaroak dira. Eskolen ordutegia lanorduetara egokitzen da, goizean goiz, eguerdian eta ilunabarrean ematen dituzte. Eta lanbideari dagokion lexikoa lantzen dute. Edonola ere, hutsetik hasten dira, beste edozein ikastarotan bezalaxe. Naiz eta espezifikoa izan, hasiera-hasierako maila denez, ezin dugu hasieratikan zerbait bereziki egin beraientzako, orduan hasi behar dugu hasieratikan. Edozein taldea izango balitz bezala egia esan. Gero pixkat aurrera junala, juten gara pixkat. Baina egia izan edozein talde izango baliz bezala. Hiriko 6 euskaltegitan ematen dituzte ikastaro hauek, 60 ordukoak dira eta 60 euro baino ez ditu ordaindu behar ikasleak. Lehen urratsak gogotsu egiten ari dira eta kameren aurrean ere ausartu dira. Ni Franz naiz, Boliviakoa naiz, Amaran bizi naiz, ostalaria naiz. Kaixo, nire izena Maria da, Donostiakoa naiz, Grosen bizi naiz, fundazioa lan egiten du eta euskaraz ikasten ari naiz. Ni Gerardo naiz, Argentinakoa naiz, Portuan bizi naiz, eta zerbitzaria naiz. Nik 52 urte dauzkat. Ni nahi dut ulertzen, baina gutxi gora bera, eta ni nahi dut itxekin, baina ikasten ari naiz, eta poliki. Baina oso gustora nago. Nire irakaslea oso jatorra da, eta ondo nago. Eske ni nahi dut euskeraz ondo itxe egitera, eta falta dira. Eta orduan etorriko naiz ikastolara ikastera. Ikastaroak ostalari eta merkatariei bideratuta badaudere, onura herritar guztiek jasotzen dute. Donostiarren 146 euskalduna dela, establezimendu hauetan euskara saritzeko aukera asko dauzkate. Are gehiago kontuan izanik momentu honetan euskaraldiaren momentuan gaudela, nolabait esateko, iruditzen zait leku hauek eta situazio hauek baita belarri prestaren rola jokatzeko ere oso leku egokiak edo situazio egokiak izan daitezkela.